musika, a ber, badirudi dena bat doala, konprobatuko dut dida batetan. Bale, dena badoa, ondo doa. Venga, orduan hau bera. Hau minimizatuko dugu, eta Death State jokoa gora. Bueno, kaixo lagunak, mena de vuelta norengo honetan Death State jokoarekin. Badaezpada options, soinua, badaezpada jaitsiko diot. Master volumena. Pena da esentzutea, beste guztia topera dago, pizkatxo bat gehiago. Vale, eta ingo dugu kargat partida, nire partida kargau egingo dugu. Gaur goizena izena, bale? Ikasten nahi lorendi joko honetan, gaur goizan erosi dut, eta bitxeritu zait. Eta esan dut, aurkeztuko diet jendeari, aurko zuzeneko honetan, portxirtu ez dut bota tuitazoa. Zuzenean gaudela da, beraz, eman segundu bat gehiago, tuitazo hori botatzeko. Kargatzen duenean, noski. Ea kargatzen duen. Kargatu lagun. Vale. A ber, escape. Eske pena ematen dit esan txutea. Musika kenduko dut. Eta estutzeko dut. Bueno, orduan eman segundu bat tuitazoa botako dudala. Takata, Twitter. Nago zuzenean. Txiokatu. Venga. Ena ondo doanez. Eta ustu dela eskenengo eguneko menso eraz ezedez. Eta hau gola. Bueno, hemen gaude joko honetan, ikusten duzunez neko grafiko pitxia dabil jokoa. Vale. Zer egin da, bueno, da post-apokalipsis zombi bat, vale, zuek ideia bat egiteko. Eta, bueno, ikusten duzuen nire pertsonaien egoera bizkatxo bat txarto doiltzatela. Vale. Gu gara John Toriyama, bueno, edozin erabera manal dezakegu. Eta, bueno, orain txertango helburua da bizirik itzultzea, non izan dute zombien enboskadatxo txikitxo bat. Mila hartu dugu dena. Eta hemen uste dut, ez dago, bale, ez dago zerbait agartzeko, bale, hartuko dugu hau. Eta, bueno, ikusten zuenez, WSD-rekin kamera kontrolatzen eta Q eta E kameraren rotazioa. Bale, inventario ikusteko I. Hau da gure kasunetan pertsonai honen inventarioa. Bale, ateratzeko berriz I. Eta eskerreko botoiarekin mugitu egiten gara. Eso zer dago. Bale, guzti hau hartu egingo dugu. Eskopeta bat aurkitu dugu, benetan. Eta baditugu eskopetako balak. Wow. Bale, ez dakit posible den hemen. Reload. Primera, bada espada. Eskopeta bat ondo etorriko zaigula. Atxa. Mailua. Hauzen bat egiten du min, bueno, ikusten duzun ez herramienta goza ezberdinak habilitate ezberdinak ditu, 12 eta 20. Eta mailu hartu du bestea, izkor hartu du bestea. Zakidan oraindik da norabiltzen den objektuak. Bale, hemen objektuak aldatzeko. Eskorozen bat min egiten du. Sortzi eta mazortzi, undet eta matz mod euneko unean. Jarriko diogu. Bai. Venga. Aurkitu behar ditugu konpondu behar dugu paia bat eta aurkitu behar ditugu paia zatiak hauetakoak eta bar konpondu izateko paiak eta bar egun behar ditugu eta ditugu 53 oraintxe bertan.
Venga. Hemen dik ezebez, hemen espreuten boskadarik ez egotea. Jotekin joango gara. The door is locked. Ez dakit tiro egin aldio dan, ¡Ole! Escopetazo al canto. Tasca. Ez nire egin behar eskopetazo hori. ¡Es tú, Akatu! ¿Qué me estás contando? Hola, venga. Bueno, ikusten duzuenez, erasoak eta bar habilitate puntuen arabera doa. Esto, Akatu, ¿qué estás contando? ¡Qué mal, tío! Vía cabo en vida de toste, tú. Pobre chaval. Y usori andago. Hostia. ¡Buah! Vale, Egon. Load quick save. Ah, vale, es... load game. Zer ikasi dugu eskopetazoak ezin matera. Jateetan. Hostia. Algo que zuten ezeres, ez bana biltzartu. Vale, ulta bakoa. Eta gizatako beroko segun, baina bueno, hemen aurkitu ditugu gauzak, eskopetak eta abar. Pena horra. Ah, balen ez dugu eskopeta, que bonito. Salutinadua por porcentaje. Bueno, pistola pipa hori dekogu, behor. Linterna. Ba, ikusi duzuenez, burrukarena eta bardoa txandaka. Teru, son joik ez dakit nondik atera diren. Maitu bat gehiago. Bitu, eskopeta aurkitu dugu, vale. Ba, eskopeta hemen jarriko diogu. Reload. Eta Jonekin jarriko diogu eskora. Guztia batera. Ezebez, henik ezebez. Eta dena konfuratxa da gelatxo hau. Bale, baren eskopetazo bat egin darrean. Egingo dugun izango da, ba, ostiazo bat horrekin. Itxoin. Ez, klar, egingo dugu, eskora batekin, asko zer errezago. Venga. Hartuko dugu hau, eta aurrera. Badiru ez dagoela, abitu, hemen egongo da zeo zer. Eto ez da, eta sortzi berrogeita mar, txabal. Anita zerteko oso armaz, bate bat, mazortzi eta sortzi. Eta bat mazortzi eta berrogeita sortzi, vamos. Bate bat ez da utzi biharren arma bezala, baina... Jodo. Jola eta hemen, hau. Vale. Eta basatu ez guztak, eta sortzi. Ez dakit nora elabri daitekeen bendak eta bar. Teoria bat daukat, esaten duena, badago pertsonei bat, medikuarena edo,
egin alduena, orduan ez dakit horrek eskandelez. Hemen itenetan ezin dugu jarri eta eskumako botearekin bezin dugu azera egin. Vale, orain hemendik atera behar gara. Eta falta zeizkigu oraindik behar dugun konbotxekoan bat gauza. Orduan, hemendik bilatu behar dugu burger edo denda hauetatik edo denda horretan, hor ziurazki, hemen gaudela konprobatuko dugu hor janaria dagoela. Ea dagoen, bueno, ikusi duzun ez da pizkatu, lan pizkandaka txanda eta gero burrukak, ikusi duzun ez da burrukak dira txandakako burrukak, bale? Eta desibeliotan zarata oso garrantzitsua da zarata asko egitea, zombiak eta berez erakartzeko. Noren konprobatuko du dena ondo doala, bai, dena primeran doa, posten nau hori jakitea. Betordo de hiru zombi horiek, un damage jartzen du. Bale, hori da mina. Vale. Slashing load resistance. Status AC bat. AC bi, AC bat. AC-arena ezakit oso. Ez dut oraindik, asko ikasi behar dut joanetatik oraindik. Gurua bat, kotxen, polizio kotxe bat. Ez dakit zerekin. Zerbat egiten du min? Amabi eta goi, ostia, ez dago txarto, Ez dago txarto, amabi eta goiren artean. Zer da? Bale, hori da ba igual tiro, ez dakit. Hau polizia da. Tizentza seguru sartzea, baina karo, ikusetan dabeko un pertsonei bat zeatuko gara. Buah, que fallo más. Eta hau? Hau lapurra da, benetan? Ole, bergoi puntu. Zuk zauz, nahiko minuta, zuk printzipioz urrundu. Zuk be... Zatuko gara pizkat banatzen denei. Bai, hori da lapurrantzeko bat, bale, hori da gura azkenengo arazoa orduan. Ba, eta tiro egitea zenbat kostatzen zaigu. Zeiape, bale, ba, zeu, erreloaz. Ostatzan horretan jazin du SBS egin. Ostia. Sortzi. Buf. Buf. Buf, buf. Akatu du, zabal. Buf.
Eta gara, hain zombizia bilakatzen da. Hostia. Hostia. Hostia, indio miña, chaval. Ah, quema ropa. Ole. Bona etorri, pizkatu rundu. ¡Hala, venga! ¿Qué me estás contando? ¡Toma! ¡Buh! ¿Qué, Norditik? Zombie al agua. ¡Buah! Tastuil. ¡Qué mal, chaval! Buah. Oh, eta hori berdurtuta dago, qué bonito. Eta hau, beste zombi bat. Eta hori akatuta. Vale, load game. Hala sartu garenean. Ai, kagoen sos. Vale, load game. Ba, berri zein beharko dugu, eske, joder. Komplikatu, ematen duena baino komplikatu dagoa da, Ematen duena baino asko zere komplikatua. Eske hau ja dago be... Honek zeukan zeozer, ez dut goratzen jazin zeukan zeozer. Hartuko dugu dana eta igual joango gara sendatzera... Etxera, igual egokiena da. Mugikorra berria bazten dabil, ez dakiz zergatik. Eskora zuri. Eta eskopeta ezertzen diogu men principal bezala eta balak ezten dizkogu. Hemen. Kandelak. Mugikorra bakarrik bere hau hasi zaidala, ez dakit zergatik. Vale. Inventory, armor, medical. Ah, ez dago ezer sendatzeko, osea, egin behar ditugu oraindik. Osea, azteko objektu... Sendatzeko objektuak ez ditugu, horregatik ezin dute... Baina teorian, bendaketa hori... Baina hori nola erabilal dira. Legs, arms, armor, item... Baina ez nagusten ez da hemen botatzen, ez da hemen jartzen, ez da hemen... Ah, vale, ez dira soberan... Osa, eso zer gehiago behar dara. Vale, vale. Ez da la soberan, dio, vale. No, tu dugu baiten. Venga. Esto por bueno y hemengo. Vale.
Vale, ezin du eraman guztia, bartuko dugu adibidez hau, eta ona. Eta hor dekogu dana, venga. Ez que gara, hemen zertz ez dakit atxeko ateren bat egongo, abeitu atxeko ate bat dago. Vale, interesgarria da hori. Vale, mendik ateratzeko behatzeko ate bat dago. Vale, orduan etorri ona, eta mendik aterako gara. Hemendik buelta emon. Hemendik sartu. Eta hemendik sartu. Vale, oza, ate hau itxita dago, ezta? Beraz, beste atxeko atea be. Metal espatea da. Venga. Kotxeak ikusi danez, poliziako kotxean be konprobatu aldira. Vale, bajongo zara zeu. Ez que holan gasolina eta bar badeko gu eta basean ere ikusiko zu, basea eskola batetan dau. Eta badaude... Badago genergailu bat, gasolina behar dutela, funtsatzeko, eta motxila bat. Gasolina behar dute funtzionatzeko, eta bar, eta bar. Bueno, jakin dezazuen gure pertsonaia hegazkin aksidente bateri bizirik atera dela. Bourbon. Venga, orain bai egin aldugula. Osea, a ber, itxoin. Zuk oneri hau pasatu. Suposatzen dut Bourbon hori oparitu aldira, bale, oparitu alda. Orain bai ekogula hau. Eta nola erabila daiteke? Painkrokin, power... Nemeka shatter. Vale. Osea, izan behar da, han... Hau ematen du denborarekin ez dira sendatzen bezik, topatu beharko ditugula horrelakoak sendatzen joateko, eta bar, eta bar. Horrek puntu extra bat ematen dio jokoari zen, eta ja ez da kontu esibili behar gara ze pertsonai eraman, noiz eta zergatia, eta nola dauden kontuan hartu behar ditugu baita ere. Osea, hemen barruan bazuden bazegoen lapur bat, lehen ikusi dugu, beraz... Nondik sartu den... Destroy the head, apurtu burua, osea, burura, apuntar a la cabeza. Shit! Deia ekarri diegu. Buah. Buah. Ole. Ole. Kendu hortik. Ole, hostiazo al canto. Hostiazo al poder. Venga, aupai. Venga. Primera, nabiatuko zer dakaten, badiru dia zebez. Bueno, desitxo bat. Taska.
Bale, sartuko gara honekin. Bizitza gehiago duelako eta pistola bat daramalako, besterik gabe. Huh? Ue! Ole! Por cabrón. Ez nuen hori egin nahi, baina bueno. Egin behar nuen. Bera, ostia, eta orain odolean dago, claro. Mekanika hori ez dakite orain ignora... Hore zireana gustatzen, txanda hor bukatu behar du... Zer baina zeratik zuk ezin zara... Ondo. Zer zuen tekla bat, ez zuen nabil txarto, ez dela zin den. Bere arazo gaitu lehenago, así que de Purman 0. Zen hori edo zombia bilakatu. Zergatik eta gatu da aktibatuta. Beste lapur bat dago. Lapur bat eta zombi bat. Zunga dituzte, lapur bat eta zombi bat. Zombia. Claro, lapurraren zombia. Baina ez doakatu guztiz. Eta beste zombi bat dago aparte, Fuera! Hortik datorrena, vale. Vale. Hor dator beste zombi bat. Falta dena zuen alde honetan ez banabil txarto. Ui. Uaha. Tiro al canto. Tasca. Segona. Eta emoiok. Ole. Primeran. Esteko muniziorik? Bai, paseukan, bai. Tenguan, eta... Errelo. Tabakoa. Ezebez. Misterikan. Vale. Azteko gomen, ezer.
Biratu behar da dana, naiz eta batzutan lapurrak azken finean horiek bandaloak dira, eta horiek be batzutan pena ematen du, baina jendea da, baina akatu behar da. Komun bat, utxik, komun bi, utxik. Bale, eta hori hona etorri diren zombiak hemengo zombiak ziren, bale? Orduan, printzipioz hau utxik dago. Eta ja, behar du poliziaren kotxean zer dagoen. Kotxe honetan gasolina. Eta joan algaraia lasai basera. Zego zer geratzen ez da konprobatzeko. Ez. Ba, orain basera, bizitza, gure pertsonaia bizitza rekuperatu beharko da. Vale, hau da, hor, zona holdin horretan, joan algara aideki dezakegun mapa, joateko dezein tokira. Eta, bueno, hau da gure base eta hau dira aurkitu ditugun tokia. Momentuz joango gara basera, sendatzeko eta bar, eta gero joango gara gauzak usteko eta bar, mentarioa aldatzeko edo dena delakoa. Eta gero joango gara beste toki batera. You'll always transfer the following items into storage. Special items B. The following resources were stocked for later use. Food, fresh food, fuel... Vale. Parts irretaletxe. Falta zaizkigu hogeta meika atal. Imagine what it was like over there. Bera, dago da esaten, bueno, daudela usten ergutxok eta bat, toki espringin eta bat. More solely fence up, vale. Anyway, you must be tired. Vale, joango gara bizkatlo egitera. After returning home from Scarberry, all consumable items, antibiotics, food, fuel, luxury items and parts will be removed from your and your allies inventory and placed into the shelter storage. Vale, osea, partidan edo godenean hortik begiratzen eta ezin ditugu erabili objektuak, baina hona etortzen garenean bai. Eta gorotzen dira toki ezberdinetan. Bale, osea, denboraren arabera etxein da dugu debizekin, irrateari buruz, eta bar, eta bar. Zero... Bai, bueno, bai. If there's nothing more you wish to do in a day, simply head your... Vale, osea, ez badugu esplaia. Interesante segunda da, ez dakit inventarioa, gure inventarioa, vale. Vale, ez dakit nola diltzen den teorian, igual berarekin hitz egiten... Hau da, errealitaten veterinaria da, baina, bueno, mediku bezala erabiltzen dute. Ni nahi dudan nola nire bizitza sendatu. Nola sendatzen naiz joko honetan? Nola zen dena itetek etxo? Maker asset. Poskarga eta bai, baina nola demontle labil dezaket? Hori da nire koska. Norbaitek badaki, bota dezake hortik, komentario batetan, eta joango nahiz noizean behin begiratzen, porque... Gelak eta bar, nola jarri dituzten horarkiak eta hau eta estea. Gure lo egiteko tokia dago behan, beko solairuan.
Hase komentatzen egun Davisek. How can I help? Vale, zebez. Zaskibaroira jolasteko. Eskola tokiona da, ez pentsa, tokiona da. Eskola hartzea bazetxo bat egitea, sukaldea eta dana badauka. Anita... Beko solairura joateko non zan? Ez dut gogoratzen, jo, ez dut topatzen arain. Ah, bai, hemen. Oda shelter storage. Eta nagoaz bera. Gure oea hau da teorian. Mengo hau edo mengo hauetako bat. Survivor's Bag. Hor jartzen digu pisua eta bar. Bitu, menatu ebi hauetako. Egon aldituguna gora. Lehen gara, aha, esaten nuen. Eta hau ez dakit nola de Montre erabiltzen den. Herri nahian nago, baina ez dakit nola. A ver, goazen gora. A ver, ez que ez dakit nola demonte lebiltzen den objektu horiek. Ez dakit nola, benetan. Behar dut... laguntza. Horretan. Weapons, armor, medical armor, supplies, unique, all. This is the shelter stone screen. Does not use food items to restore health. You won't be in any food items outside the shelter. The summon goes for full parts and luxury items. Shelter are your non-equipped items. There's a stock button to save. Vale. Now that you have dropped the sound filter, it is a good idea to check out the walls. Vale. El burro da... build a shelter upgrade. 0 ez dakigu zenbatetik, vale. Luxury items collected Amerika berreunetik. Fuel collected 6 eta bostetik. Eta food collected 10 Antibiotics collected 0 eta parts collected 79. Bo, principios, ez que hau ez dakit bez nola demontre. Pero bai, medikoak, osea...
Inventorikoa, shelter. No, eta nola? Bale, benek ikusten dut, asignatu aldara. Baina nola egin daiteke... hau konpontzeko. Porque claro, lan ez nau detektatzen. Joango gara honekin hitz egitera. Bestela begiratu beharko dut interneten bidez, porque... ez daukat idearik bez, ez da nola sendatu pertsonaiak. Ez daukat idearik bez. Eta ideia guztiak eukeretu zizkidanak ez dira. My opinion does. Some kind of a stone first, eta. Ma, claro, ez dakit nola demontre... soda matxin, benetan. Ja, bale. Eta erlatu naiz. Eta horrenik ez duzu hartu, eta nola teliteke posible. The medical satchel. Satchel zer da? Satchel. Cartera. Osea, nahi duenera erabilite esala, esaten dit erabiltzea behan dekogu motxila horretan ulertzen dut. Behan dekogu motxila, sendatzeko motxila batetan. Hori ondo bertzen badut, baina, hemen dekogu hau. Eta hau nolabaitan kombinatuta kontxo! Eta orain baina hemen ez dituzten erabiltzen. Bale, baina hori ekipatuta eta guztia luzurizko produktuak direla. Venga. Hau guztia jo, menos mal ezin dudala eraman guztia, eta armak be eramango ditu gora, eta hobe. Bueno, hori aurrengokoan.
Bale, osea hor sartuta, mediko hiek erabili alditut, hemen barruan ez, izan behar da, hemendik baseatik kanpo. Orina, berak, hau, guzti hau. Hortxe. Bale. Beraz, janaria ez dugu behar. Orain urrengo puntua da, nola konpontzen dira gauzak hemen. Neto esan, teorian hau konpondu behar dugu, baina ez dakit. Hau dira presto denak, eta ez dakit ez da nola la daiteken... Igual bat lortu bat dugu linek eta egin guzti hau. Ego lan, eke ba? In party, no job. Estadistikak, ez. Pontxo armak, aksesorioak. Ez dakit nola de Monterea. Consistent. Hau da, klaro, bai alen... Begatuko momentu baten. Mugikorrean, a ber, Osea, ez... Dolor pose. Azatatzen zaidan. Azatatzen zaitan, porque es que ez daukat idea putarik, ez? Nola de Montre konpondu... Zenbat dara magu zuzenean ja, porque tontamentien... Derrota 8 minutu dara magu, Da, Wikipedia, general, gameplay... Single time switch into turn-based mode, but character creation, character advancement, combat, animate changes, settings and plot, player covers, servers, Wikipedia no es algo así, beratu behar dut lasaitasunez, porque ez daukat idearik bez nola doan. Baina, printzipioz, joan da gara jarretu behar dugu bilatzen gauzak. Orduan joan da gara horra, eta, kanpora eta jarretu behar dugu bilatzen. Beste toki batetan, gero orain badiko hemen pizka sendatzeko. Downtown Splendial. Ona. Zer topatzen dugun. Vale. Oda mapa nahiko... Vale, hor txiskat aldatuko dugu pista. Ui. Hemen zeudenten zozera egiten, Nora erabiltzen da. Ez. Un ekip, baina ez nik erabili nahi dut.
Behitu. Behitu. Orduan igual baseko zera be holandoa, Igual basekoa erreparatzeko be igual holandoa, Ojito, horrekin. Hasiko gara hemendik konprobatzen. Ez loten fruitit nada. Insektua. Vale, sebez. Morala bera doa, beraz sebez. Eta berdina. Piskat, lehenik eta igual voltatxo bat emango dugu, behitu, horreko atea irekita dau. Interesgarria da hori. Momentuz gure bizioa ez ditu zombiak detektatu. Hori ona izango dela pentsatuko dugu. Momentuz. Epa ez, ona eta bada espada. Zer da? Puzzle book. Bueno, entretenitzeko. Bada zehozer. Zer topatzen. Hau ematen du fruteria bat zala, edo horrako zehozer. Ostia, sagu bat! Vale, momentuz ez du hartuko, porque morala bera joango da, eta momentuz janaria badekogu. Beraz, momentuz ez utziko dugu hor. Zer da? Perizable. Ez dakit ez da zer den. Ea batea hau irekita dagoen, bai. Zombizak, ez da. Primeran. Zagu bat, agartuko dugu. Kafea. Primeran. Kafea be, garrantzitsua da. Ea zer dagoen hemen. Primeran. Irekita egongo, imaginatzen nuen itxita egongo zela. Eta honek be, atea irekita dago, beraz hemen zurazki bez dira egongo zombirik. Aurreko honetan itxita dago City Hall. Ostia, alarma, bueno! Hori bai izan aldera, kriston mobidoia, Ez badugu alarma hori desaktibatzen lehenago. Barruan ziur dagoela zeu zen interesgarria, baina... Ezin dugu atea hau itxi. Nahiago dut ate etxi eta etxiekin konprobatzea dana. Yorki. Vale, dena interesgarria. Hau komuna da. Ez da egongo ezer. Eta talonetatik arze dagoen hemen. Goiarak, espezies. Eta espeziak, primera. Azukrea. Sebes. Tamendik sebes, vale. Paia, kanpora. Men ja ez dagoelako ezer gehiago. Dinner table, hemen zer gehiago dau. Hau bendu, ketchup, eta bar, ondo. Vale, hau da, herriko udala beraz momentuz alde batean utziko dugu. Hemen dago beste hauek dira polizien kotxeak. Eta enzo zer gehiago badago behiratzeko. Momentuz etorriko gara ona.
Kotxe hauek konprobatuko ditugu. Ea zer... Oh, zombisak daude hemen. Ostia! Ostia! Hau lapurrak dira, Ostia, eske bitu kriston arma daraman hau. Hau dauka pinta min asko egiten duela. Osea, ez gaude, hauetarako ez gaude prest, Alde egingo dugu hemendik, porque horretarako nik uste ez gaudera oso prest. Zerbait egin baino, alde egingo dugu. Eta joango gara beste zonaldera. Gutxenez hemen zozer topatu dugu, jateko eta gar topatu dugu. Ona, ea zer topatzen dugun. Ea zer topatzen dugun, porque... A ver... Hor dago kanporatzeko etxetxo bat, eta hemen dago beste etxe bat, eta kanporatzeko, eta hemen egongo da beste bat. Vale. Basiko gara... All that inside. Vale, hor... Denak hilda badaude, esaten badu. Stay dead, fuckers. Esaten badu denak hilda daudela barruan, izango da azkenengoa konprobatzen. Osea, vamos. Kotxea ezin dugu konprobatu, ez dagoela, badirudia ez dagoela ezebez. Mendik ezebez. Oh, oh! Vale, egoera hemen be pizkatxo bat potoloa da, Oh, munizio eta beste eskopeta bat. Ah, rifle bat. Suposatzen dut rifle hau eskatu hartuko duena. Rifle hau suposatzen teltzen duenera munizio hau. Suposatzen dut. Epa. Eta hau, item. No, oiz, ba ez du erabiltzen munizio hori, Txako ate irekita dago. Ba, txeko atetik sartuko gara, Bai, bai. Lasaitasun utxean. Odolostea. Telebista. Egunkaria. Bueno, zu bati pizteko edo ondo gongo da, komuna. Ezer topatzen dugun hemen. Toia bat. Jo, beraia ezin da hori eraman, ez dauka tokirik. Hemen badago. Ez baina irratia da, bale, zebez. Mendik ez zebez gehiago. Hemen... Logela honetan, badirudi ez dagoela zebez. Blaket. Bai. Komun honetan. Adrenalina. Bueno, medizinak, ongi. Orokorrean, medizinak orokorrean. Ez dago zebez. A ber. Kuaderno bat, aldizkari bat eta liburu bat. Vale.
Shit! Oh! Boa, eske ja zarate egin dute, koitaduak. Boa, ez du bakatu? Eta matxete bat darama, kontuz. Ze gaztatuko dugu eta honek erasoa lau. Ja, eske, onartez bagatoz adibidez. Buah. Ostia, beste bat. Ostia. Buah, cagada. Load to save, yes. Ah, vale. Llano residencial. Da zonalde hau, uste dut. Bai. Badakiko nona esartu. Edo beste ate batetan froga dezakegu. Komplikatua da jokoa, Ostia, ematen duena baina komplikatuagoa da. Ojito. Txorra handiagoa izango zela pentsatzen duen, baina... Ojito, Ematen duena baina komplikatuagoa da. Help. Ostia, zelako etxe... Polita, Aiba... Gaur fruit eta... Pistol gara daiteke. Kabinet... Bendak eta bestea. Bendak ez dakit saltu alditugun... Ba bai. Ba bai. Haitu ze ona. Sendatu zaitez burua. Bale, ba ikasi dugu sendatzearen mekanika. Hori garrantzitsua da, Huh? Oh! Menos mal sendatu dugun, chaval. Taska! Esabatik ezin dio eraso. Taska! Buah! Venga ya! Ole, zombi bat gutxiago. Ostia. Hona etorri zeu. Movidon.
Hau ez zait gustatzen, zin izatea pasatea txanda. Fuera! Txera etorri. Toska. Vale, zeu. Tabakoa. Eta estea 0. Vale. Venga, eta hemen, ea zer dagoen hemen. Hostia, adrenalina, saboia, pildora, antibiotikoak. Primeran. Vale. Ongelo honetan ez dago zebez, komprobatzeko. Abeit, hemen. Gaueko maitzoan. Vale, eta hemen ikusi dugu beste zombi bat. Eta hemen dago zer interesante. Fuera! Ole. Emakumea onaino. Este ematen beste Vale, espazioarekin txanda basa egiten dugu, baina txanda ez. Hostia. Es que claro, hemen ezin dut putaba da, ezin dudala pertsona jautatu. Izan behar da horrekin bai edo bai. Hala, venga, listo. Zeu. Ona. Ez dauka zer honan garrantzitsurik, ea zer dagoen hemen, motxila honetan. Ardaua, toallak eta estuprax. Eta ez dago zer ez... Laptop. Data item. Vale. Osea, USB-ak eta horrelako mobidak. Eta umearen logeran. Osatxo hauek. Eta zebez gehiago. Vale, ba etxe hau konprobatuta. Etxe hau konprobatuta, baina oraindik sendatzekoak behar ditu gaude eneko en la mierda. Smelling corpse, ondamaia. Dead looter, female corp, oso hauek dira zombiziak, dandak maia zerate o de hor. Hori lasatu zenean guazo, agur. Ni bai hortik atzetik, ze polita ura, Ze polita dagoen eginda ura. Zatuko gara irekitzen. Oh! Cagada.
joaz gaiet. Eta lotxiko dugu, porque ikusten dute ez denena baino komplikatuagoa dana. Baina, bueno, ikasten guaz, mekanikak ikasi egin ditut bizkatxo bat. Ordu beteko eskaseko zuzeneko izan da, baina, bueno, ez daukat, errekadua joan behar nahiz egitera eta bar, beraz. Momentuz, hemen utziko dugu, espero dut gustuko izan duzuela, gustuko izan baduzu, epakez izan baduzuen, eta esterik gabe zaindu, eta horrengo eta lagunok, agur!